Gorka. Gauzita bada ere bai. Izena. Abizenak. Ez? Ben. Eta Marine? Eta zer da euskera? Zuretzat? Gure bizitzako zati oso garrantzitsu bat. Hiru behar dituta. Elbentzu ere. Eskrizio gutxi daukeu, Ez dakit. Ni Madrilgoa naiz eta ez dakit zerbait oso... Ez dakit. Zerbait berezia. Bai, adibidez. Ezberdina eta berezia bat.